Egunon beste bideo batera. Gaur beste amaiera ikusiko dugu. Beste amaiera mota. Orain arte ikusi dugu bioien amaiera. Eta baita ere ikusi dugu gazteluen amaieren oinarriak. Gaur hasiko gea alfilen amaierekin. Alfilak kolore berdineko laukitan mugitzen dutenean. Hau da, irabazteko oinarrizko posizioa. Hemen, alfil beltzak oztopatu behar du begiaren mugimendua, eta bakarrik egin dezake diagonal honetan mugituz, eta txuriak hori oztopatu egin behar dute. Nola? Bere alfila diagonal horretan jarriz. Nola? Lehenengo mugimendua alfil F3 da, gertatzen da errege beltza gerturatzen baldin bada. Errege E8. Alfila C6 jake. Alfila jaten du, erregeak alfila jaten du. Orain erregea D8 jokatuzkeo, D7 irabaziko du. Urrengo mugimenduan errege beltzak Ez7 mugitu egin behar du, eta errege C7 eta gero urrengo mugimenduan DPOiak koroatuko du. Beraz, alfil F3 eta gero ezin da errege E8 mugitu. Bueno, beltzak itxaron dezake diagonal berdinean. Alfila A4. Eta orain, alfil C6 diagonal horretan oztopatuz. Alfila C6, erregea C6, orain erregea E8, eta orain ez D7, jake, erregea D8 eta gero, erregea D6, itota delako, baizik eta posizionetan, errege C7, eta horrego mugimendutan, pioiak koroatuko du. Orain ikus dezagun nola defendatu final hau. Final hau defendatzeko errege beltza pioiaren atzetik kokatu egin behar da. Hemen bezala. Zergatik, kontrolatu egin behar duelako, kasu honetan berriro ere, C6 laukia. Eta hau berdinketa. Adibidez, alfila D7, saiatzen alfila diagonal honetaz mugituz, alfila F1, alfila G4, ikusiko dugu gero, gertatzen da beste diagonalean mugitzen baldin bada, alfila B5. Lehen bezala, badatzen baldin bada, beltza txuria egiten, adibidez, alfila D7, alfila E2, alfila C6, C6 laukia kontratuz, orain berriro voltatzen da beste diagonalera. Beraz, txuriak ezin du ekiditu alfil beltzak D7 laukia kontrolatzea. Eta hau, berdinketa da. Joan dezakun beste adibide bat ikustera. Noiz eta lauki hori kontrolatu, txuriak irabaziko du. Txuriak irabaziko du diagonala oso motza denean. Kaso honetan, diagonala hau oso motza da. Bakarrik 3 lauki ditu. Eta orain, txuriak irabaziko du. C8, alfila lau, diagonalan mantendu egin behar da, alfila B7, alfila D3, beste diagonala joteko, alfila F3, alfila 6. Eta orain, txuriak beltza zukbanen hartzen du. Alfila G4. Alfila hau ezin da diagonaletan mugitu, txuriak jango duelako, eta errege B5 eta gero, alfil E2, alfila irabaziko du. Eta orain oazen beste adibide bat ikustera. Aberbajek diseinatu egin zuen amaiera artistiko bat ikustera. Posizio hau berdinduta dago. Alfilak kontrolatzen du D7 laukia eta
bi diagonaletan mugitu egin daiteke. Zein da gakoa? Beltza, errege beltza ez dagoela ondo kokatuta. F8 dago. Idealki, egun beharko litzake C5. Bueno, txuriak ze egin dezake irabazten saiatzeko. Lehen da bizi alfil H5. Zergatik? Errege beltzaren bidea mozteko. Erregea D8 kokatzen badin bada oso zaila izango da irabaztea baita. Bueno, beltzak mugitu egingo du bere alfila berdin dio C diagonalean, adibidez alfil H3, eta orain errege E5. Zertarako? Berriro ere, errege txuria E7 nahi du, korbazio laukia kontrolatzeko eta gero mugitzeko alfila C6 lehen ikusiko dugun bezala. Eta orain, beltzak mugitu egin dezake alfila D7. Ez da mugimendu honena. Zergatik, ja junberko lukelako errege G7. Bideo honetan, C5 laukira. Baina oraindik ez du galtzen. Alfila D7 oraindik ez du galtzen. Errege D5, eta orain bai, alfila G7 da mugimendu bakar. Gero ikusiko dugun bezala. Baina gertatzen da, diagonal honetan mantentzen baldin bada alfila. Adibidez, alfila A4. Orain errege C5, alfila D7, errege B6, alfila A4, errege C7. Eta hau, lehen ikusi dugun bezala, galduta da. Zergatik galdu egin duen beste denbora alfilak. Bueno, honi ikusiko dugu, lehenengo alfila lau jokatu baino lehen, ze geratuko zen errege G7 jokatuzkeo. Orain errege C5, errege F6, errege B6, errege E5, errege C7. Eta denbora ematen diola txuriari bere erasoa burutzeko. Baina orain, alfil H3 eta hori bakarrik berditzen du. Beste diagonalean mantentzen baldin bada alfila A4, orain alfil F3, errege D4, alfila C6, eta txuriak irabaziko du. Ez dio denbora nahiko eman, errege beltzari C5 laukira joteko. Beraz baina hemen alfil H3 eta gero, alfila E8 D7 laukia guteko, errege D4, alfila D7, alfila F3 presti diagonala juteko, alfila G4, alfila F5, alfila F3, errege C5. Eta hau, berdinduta dago mugimendu batengatik. Eta hau izan da dena. Espero dut alfilen oinarria ondo ulertu izan. Eskerrik asko eta beste bideo batera arte.